Hona etorri naiz batez ere iruditzen zaidalako esperientzia politia langileok espazio bat berreskuratzea eta nola ez langileok izatea ekonomiaren jabe. Nik uste da inorgan ere hildo horretan pausu garrantzitsuak eman ditzazkegula. Hau pausu bat eta horretik etorri naiz nik nire ale txikia ere jartzea. Ni gaur hutsa zegoen espazio bat berreskuratzera etorri naiz. Auzoan nolako leku bat izateak hautsak egoteak eta gainera berrerabilpen bat emateko aukera izaten dugunean, aukera ona izaten da horrelako gauzak egitea. Etorri naiz auzoantzako horren beste aportatu dezaken proiektu bat martxan jartzera. Batez ere naiz laguntzen azpiegituran, hautsukuntzen eta beste alde batetik ere baita aurrentzako bihar goizean egingo diren dinamikak aurrera ateratzera. Pentsatzen dutelako benetan espazio honek eman ditzaiokela auzoari falta zaiona bilkura hori eta elkar harremanetarako eta elkar laguntzarako pizgarria izango da gune hori. Ni gaur honea etorri naiz bi arrazoingatik. Batetik maiatzak batean honek simbolizatzen duelako gure ekonomia, gure bizitzak beste era batera antolatzea, ekonomia sozial eraldatzailean perspektibatik, eta batez ere, Añorgatar bezala, herrian berreskuratzen dugulako espazio oso importante bat guk nahi duguna egiteko, guk nahi dugun bezala. Gaur ikusi dugu Donostiko gazteak eta katela gogoa martxan jartzeko, hemen aurkitu da lokal zehar bat eta laguntzera etorri gera, edozer gauza egitera. Jende guzti honi martxa ematea. Poztasuna ematen duta. Langile izan izen heinean, lanetako gauz guztiak, egin daiteken guztia, eta gero aparte, ideiak eta nahiz eta gure zaharrak dira gure ideiak, gazteenak nahiago ditugu, baina aportatu dezakegun guztia ematera. Izugarria iruditzen zait. Beti amestu dugun zehoze beste denbora batean saiatu ginen nolako egiten, baina zaila izan zen. Eta ikustea gaur egun etorri den jende guztia, beharra. Oso herri berezia da guria, badago sektore bat kriston komunitate sentimentua dakana, baina badago beste sektore bat herrian lo bakarrik egiten duna. Eta hori bada herriak ere ez diolako ezer eskaintzen neurri batean. Niri iruditzen zaitena da espazio honetan hasi gaitezkela jende horri gauza berriak eskaintzen. Eta gauza berriak eskaintzen dizkiogun hortan, esan nahi detena da kontsumo lokala, beste era batean antolatutako aisialdi eredu bat. Laguntza etorri naiz batez ere azpiegitura alorrean egin beharreko gauzak edo egiteko, gai garbiketa dela, bai otordua prestatzea, azkenean bakoitzak bere aletxo jarri zake eta nik uste dut dena daukagula aletxo hori non jarri ez.